zeinena da ba herri bat edo nazio bat bertako herritarrena ez balin bada. Zeinena da ba. Hemen organizazio honetan ikusi dio. Organizazio handi honetan guk aukeratzen ditu gure zuzendaritza. Egia da, gure zuzendaritza gero baloratzen danen, inkesta egiten danen, bost ateatzen dunak txapeldun. Bost, segurazki puntuazio horrekin, balorazio horrekin, ezingo litzake organizazio zuzendu. Eta organizazio honetan, askotan badaukago informazioa hemen duten bezala gure diru poltsa komunek nola dabiltzen. Organizazio handi honetan badaukagu sensazioa ekipoko parte gehala eo engranaje ontako pieza ezinbestekotzat daukagu gure burue. Ez ez da. Egoza da, zeinek du guzti honen ardura? Ba, nik ez da hori dinu gure bai. Hemengo, hemengo akzionista gu herritarrak. Aztu ingeala zena gure papela guzti honetan. Irutu zaigula ez da gizte enpresa pribatuntzako aigiala lanen, ez da aigiala ez da ez zertan, eta gurea da. Hemen bakoitzako gure akzio zatie. Akzio horren jakitun eta jabe bihurtzen gehan momentu, segurazki horre ongo da, ofetik honeako klik hori ez da. Nik uste dut, balore kooperatibo horik, eredugarri bihurt, mugarri eta eredugarri bihurtzeko gai izan gehana arlo ezberdinetan printzipio demokratikoekin uztartuko da gainuzten, segurazki organizazio eredugarri ditugun bezala gizarte eredugarrikoa izateko aukera izango gendukela, ezta? Jarrera. Da ikusle izatetik protagonista izatea pauso ematea. Zertan zer gutxi gota gure bizitzetako ikusle izatetik protagonista izatera pausoa ematea. Hori xera gure esku dago. Gure esku batzan sortu aldarrikatzen ibiltzeko. Gure esku dago sortu zan aldarrikatzetik gauzatzera transizio egingo zon herri dinamika bezala determinazio guztiarekin, ez da?